was such a twisted road that led me to your door. I still got all of those turns inside of me here. Hegazkin hau da dronen dron bat, ez? Berezitasuna hori da. Helizeak egongo ziren puntu bakoitzean jarri duguna da dron bat, eta guztiz libre mugitzen da dron hauetako bakoitza erdiko puntu baten inguruan. Eta horrek ematen dozku abantaila konpetitibo garrantzitsuenak beste hiriko hegazkin guztiekin konparatuz. Honek egiten dauena da, atzenian dron bat mugitzen da, aurrera joan behar bada, inklinatu egin behar da aurrera joateko edo albotara berdin. Edo haizea badago ere, hola mugitu bida, ez haizeak eramateko beste alde batera. Eta zehazki leku baten lur hartzeko ere berdin, ez asko mugitu behar da. Honen abantaila da, dronak mugitzen dirala eta kabinak guztiz geldi dagoela. Eta hori abantaila handi bat da. Dauz lau garapen paralelo mundu mailan, Txina, Japonia, Estatu Batuak eta Europa. Eta dabitzena garatzen da UTM, Unmanned Traffic Management, edo U-Space beste leku baten. Eta atzenian da torre de kontrol bat, hiri barruan egongo da, eta horrek regulauko dau, hiriko zeruan korredore ezberdinak egongo dira altura ezberdinetan. Altura baten egongo dira pertsonak, besta baten merkantziak, besta baten dronak logistikakoa mugituko dira. Altura ezberdinetan, eta horrek regulatuko daudana, baina gero egongo da autonomia parte bat behikuloak berak duena. Autonomiak kotxean hitz egiten bada 5 nivel autonomia daudela, hauek konpartituta edukiko dute torre de kontrol horre eta behikuloak behan artean. Hau da, parte torre de kontrolak eta parte behikuloak, adibidez zensan aboid, ez da, zerbait parean badago, nola ez txokatu, da, kotxeetan garatzen ari den teknologia hori. 2020 dekada, hamarkada, esaten dago izango dela klabe. Dekada hortan industri guztia honen inguruan garatuko da, eta 2030 urterako guztiz realitate izango da leku guztietan, baina 5 urtetan, hurrengo urtean, Tokio, Singapur, Dubai, Los Angeles eta Dallasen proba piloto, ensaioak egongo dira hiri barruan. Orduan, jende askok esaten dugu efekto domino bat izango dela, horrek asko askartuko dauela dana.